Kaixo eta ondo etorri Txingoka podcastera, ze moduz gauz? Ondo. Oso ondo bai. Gogoraraziko dugu zer dan Txingoka, baten bat animatzen da, azterketa. Zer da Txingoka? Jolas bat, ez? Hori da. Arrixa bota eta saltoin. Hori da. Lurrian dare lauki batzu, eta batetik bestera, eta bueno, hori. Esan genuen lehenengo saioan, baina baliteke baten batek, hau izatia lehenengo saioan, zuten da bena, orduan, bueno. Txingoka podcasta. Orduan ondo gaoz. Zu, Oskar, ondo? Bai, primeran. Ez galdetu ez gauz, ez nao ez bezetarako, Así que ez galdetu ez benetan. Ze pasatzen da? Ondo jakinaz, posik, lagun batekin junta nintzen, gaurko, erosketiak itxeko, eta hola, kafetxo bat hartzeko, eta primeran. Kafia hartu ostian, joan gara dendara, eta niki bat erosinaz. Da, ondo? Eske, lehenengo gustora geratu naiz, baina gero hobiagoa eta merkiagoa ikusi dut ondoko dendan. Bueno, baina ez da inbesterako, ez? Ni moskea hori naiz eta bakizu. Moskeatzen azenian, azarretu itxenaz, eta goze asko neukan derrepentez, gozetu itxenaz, eta miren ere ikusi dotxat eta asan dotxat. Venga, guazen Montera. Joan gara Montera, tabernara sartzerakoan, ez naz balabandu eta hankia bihurtu naz. Egisa, nik ikusi zaitut kojoka, baina esan dut, Txingoka dator, Oskar. Bueno, hori izan da zure eguna? Bai, eta hobeto joaten den eguna hemendik aurrera, porque txarragoa ezin da izan. Bueno, gero ikusten gara taupan, bale? Bale, gero arte. Bueno, hau frogatxo bat izan da, baina konturatuko zinaten akats asko inditxula Oskarrek. Nahitxa inditxuzu, Oskar, badakigu. Baina balitxeke oso normal duta ditugunez akatxonek, entzuliek, igual ez ditu errapo edo ez dia konturatu akatxaken dituzula. Bada espada berriz entzungo dugu, euki berri dugun elkarrizketa hau, eta ia gaizarien 10 akats identifikatzeko. Orduan ondo gaoz. Zu, Oskar, ondo? Bai, primeran. Ez galdetu ez gauz, ez nao ez bezetarako, Así que ez galdetu ez benetan. Ze pasatzen da? Ondo jakinaz, posik, lagun batekin junta nintzen, gaurko, erosketiak itxeko, eta hola, kafetxo bat hartzeko, eta primeran. Kafia hartu ostian, joan gara dendara, eta niki bat erosinaz. Da, ondo? Eske, lehenengo gustora geratu naiz, baina gero hobiagoa eta merkiagoa ikusi dut ondoko dendan. Bueno, baina ez da inbesterako, ez? Ni moskea hori naiz eta bakizu. Moskeatzen azenian, azarretu itxenaz, eta goze asko neukan derrepentez, gozetu itxenaz, eta miren ere ikusi dotxat eta asan dotxat. Venga, guazen Montera. Joan gara Montera, tabernara sartzerakoan, ez naz balabandu eta hankia bihurtu naz. Egisa, nik ikusi zaitut kojoka, baina esan dut, Txingoka dator, Oskar. Bueno, hori izan da zure eguna? Bai, eta hobeto joaten den eguna hemendik aurrera, porque txarragoa ezin da izan. Bueno, gero ikusten gara taupan, bale? Bale, gero arte. Bueno, ze moduz, zuek? Identifikau dituzue? Bai, banaka batzu bai. Bai, baina ez da gita, marre arte ez da giba. Askotxo, oie. Ia gixo buta duten. Bueno, apurka azaldu ingo ditugu orduan? Bai, hor badago lehenengo SBZ-tarako, ez da? SBZ-tarako, SBS-ekin, inobezekin, inobezengana, eta horre, morodo bat esaten du. Eta hori gertatzerako, erderazko ordena erabiltzen dugulako jadanik berbaitzen dugunean. Askotan, esan biharrian adibidez, ezetarako bez nau, eta horrez geunke bi bider erabiliko ez, esaten du erderazko moldia, orduan, SBS-tarako ez nau, orduan, SBS iru ez, bai? Horrek gauza bera, gaur ez naiz inokin be egon, ez? Inongana bez naiz joango, orden horretan esango geunke, sekula ez geunke errepikatuko ez hori, bai? Dala, pixka bat belarrixa oitxuin jaku, eta oin hori, SBS-tarako eta SBS-ekin, eta... Inobezena. Bai.
Ez dakigu nun bizi diran horiek guztiak, SB, Inobes eta horiek hemen bizi diran nun baitzen, ze horiekin ibiltzen da kristo guztia. Gero gainera esan duzu, ez nao SB-zetarako asike eta asike asko erabiltzen dut, neupe bai, onartu biot neupe asko erabiltzen dutela. Ze erabili genke horren ordez? Ba, izan be, erabili genke, ba. Hortaz, igual? Hortaz, erabili genke. Badaz, horrelakoekin, izan be, gaur, bai, berreskuratu behar ditugu. Eta betikoa, hortaz, beraz, erabiltzen ditugu horretarak. Hortaz, horregaitxik. Idatziz sarri erabiltzen ditugu, baina kostajaku, ez? Ahora ekartzia horrek. Bale, eta gero, juntau inzara lagun batekin. Ze esan nahi zinun horrekin? Hori guk esekula irabili izan ez dugun gauza da, hori gaztetxu hauek ero erabiltzen da biena da. Eta juntau hori, izatez da juntau elkartu, eta elkartu, izango litzateke, elkartuko gara, ero elkartu ginen. Baina juntau gara geroko, itzordua itxia esateko moduan, ez? Itzordua, ero plana egin, ero... Geratuko gara? Bai, geratuko gara... Atzo geratu ginen taupan gaurko zazpietarako. Ez, juntau ginen. Eta juntau gara zazpietarako. Hori ez da ondo erabilitza. Geratu ero izango litzateke, bai. Gero, bota dituzu batzuk, bueno, erosi naiz, niki bat. Bueno, hori entzuten dut egunero eta flipauta eratzen naiz. Ez dakit da, erderazko me he comprado, me ha tocado, bihurkari hori guztixak, horren, nik pentsatzeo dala, gerota jente gehiago, zuzeneko itzulpena itxen diar dugula, ze bia pentsau, erderaz itxen dabe pentsau, eta hor, etortzen jakue erderazko lokailu molde horiek. Molde horiek hasieran egoten diren erderak, espainolak, askoz gehiago abizatzen dago euskeria baino. Euskera asko eta gauza asko informazio gehiena bukaera aldera botatzen dugu askotan, ez da? Orduan horrek, beste moldea, orduan zentzatzen dugu, hori, me hori, orduan, erosi naiz, bihurtu naiz. Zandozu, bihurtu naiz. Eta holako mordua gare, Eta beste bat, adi egon naiz ez dakizuek, aurrekoan ikasi gendun obia. Obia haua edo. Bai, hori ez dut errepikatuko, ez da, beti obia eta ez dago. Gero, goze asko. Aserrezen zarenian goze asko. Erderaz mucho balixo dau kualitatiboetarako eta kuantitatiboetarako. Euskeraz ezberdin duitzen dugu hori. Eta asko, erabiltzen da askotan asko hitza adiresteko kontagaitza diren gauzekin. Adibidez guk, berua, hotza, mina, hori zenbat min dakazu, bi min. Beste bat esaten dana eta ez dut aipatu. Min bat. Badauka min bat, bero bat, hori ere ez da kontagarri. Erderaz bai kontatzen da, baina euskeraz du kontatzen. Erabil bio kalifikatibo, egundokoa, galanta, demasa ikaragarrixa. Haundixa. Kristona. Hori. Kriston berua. Bero bat. Zendau bero bat. Bixarko, uste dut, gehiago bida bera, orduan igual, bero bi. Eta gero, miren ikusi, bueno, zelan esan duzuzu. Miren eri ikusi dutxa. Hori da. Ez hori, bueno, alabiari eruan dotxa ikastolara, eta horako gauzak, ez hori, bueno, berrido da bihurkaria, le hori, izatez erderaz da, ez oikoa edo, ez, izatez objeto direktua da, eraman dut. Kotxia eraman dut, alabia eraman dut, euskeraz erabiltzen dira. Hori da, zein edo zer berdin erabiltzen da gurian. Eta gero, ze gehiago, ia danak apunta dituten. Por qué? Porque gustatzen gatzu ez hori ere. Bai. Danok erabiltzen dugu hori. Porque txarragoa ezin da izan. Ze oso erreza da,
txarragoa ezin da izan, edo zarragoa ezin da izan da. Edo zarragoa ezin dalako izan, zerratisa adieraztia, ez da. Simplia, motza eta egokisa. Eta ez porque. Horako muletila desente daukau, danok erabiltzen dugu, izan dutxut gainera. Hauria, erderaren eragina, ez da? Zia te he dicho, da. Zia esan dutxut. Esan dutxut barren. Guk hori abiltzen dugu barren. Deba barrenean, eta hemen deba goienean, eta baina. Esan dutxut, eta... Eta bukatzeko, gero ikusten gara, Hori asko entzuten dugu. Gero, egongo gara. Egon hitza. Gero elkartuko gara. Edo ez izan ezer. Gero taupan. Eta ikaragarri ondo dago, simpliagoa eta ez naztau, ez? Bueno, gero taupan, ez da? Kitxo. Vale, baina aditza erabiltzekotan etorkizunean. Elkartuko gara, geratuko gara. Bai. Elkartuko gara, eta ez ikusiko gara, Ikusiko dugu elkar izango izateke, hori kalerako batzutan geratzen da, ez dakit pedante dan, ero zeran esan, ero formalegia edo. Bale, orduan egon, elkartu... Bai. Ados, gaurkoa ikasitxa. Ia ba. Ikusten gara. Egongo gare, hori... Egongo garete. Oinarri xabota eta itxaron laukitxora ingo salto, itxarok iritzi artikulo bat ekarri dau, ez da? Bai, goizane landabasuna. Bueno, aurrera. Gora Getafe, da izen burua. Zaupa. Duelagun batzuk ezagutu dut Mario Obrero. 22 urte ditu eta Getafekoa da, Madril. Idatzi duen liburuan, Con la E de Kurkuspin, esaten du 14 urte zituela galego hizkuntza ikasten hasi zela. Dagoeneko katalana ikasi du, eta Madrileko Euskal Etxean euskara ikasten ari da. Bera kontatuta dakit, Madrilen, Carlos Fizek antolatutako korrikan ere parte hartu zuela. Gora Getafe, oihuskatu zuen horbaitek, eta bere bihotzean horrek zast egin zuen. Unkituta ziostan. Nola ez naiz euskararen alde egongo hizkuntzak berak zabaltzen dizkidanean besoak? Amamaz ere hitz egin zidan Mariok. Espainiako mantxaldekoa izatez, baina leitzarra, beti bizi izan baita leitzakalean. Estatu Espainiarreko hizkuntzei gutun irekia idatzi die arestian aitatutako liburuan. Asturianu hizkuntzarekin bereziki abegikor sentitu da, eta aitortu zidan albo-alboan sentitzen duela hizkuntza zanpatu hau. Mario Obrerok egun alaitu zidan daitort. Izan ere, egun batzuek gainberara zaramatzatenean ez duzu itxaroten horrelako ustekaberik. Kanpo begira da maiz, barrukoa baino sentiberagoa da, kontzientziatuagoa, eta uspelguneetan argiprintzak beti dira ongi etorriak. Politxa oingua be, itxaro. Gainera, nahiko neuke aitzatzia badakatela nipe ikasle bat, Getafekoa, aurten bere lehengo urtia Euskaltegi gixan, izena emon baino egun bat aurretik aljauzan arrasatera, ezek izan ezebe, herrixan izena be justu, eta ontsa ikasturtia bukatu danean, mordo bat ikasi dau, eta oso posi dau, eta gustauko jatan agurtzia, bera. Ez da asko ulertuko gure podcastetik oindiok, baina, mailatxua lortu dau. Gora Getafe. Gora. Eta itxaron kuadrotxotik larregi mobidu barik, efemeridien tartiari ekin gotza guain, hala? Bai. Gaurko gaixa? Euskara Hutsesko prentsaren sorreraz. Beitu, leku aproposian gauz horri buruz berbaitxeko. Bai, 25. urte horren abe, betetzen da goienak, eta keinutxo bat inbikutzeu gaixari.
Bai, aurreko saioan komentatu hauen, gogoratzen badozue, Euskerazko lehen artikulua 1834an agertu zala, El Correo del Norten, baina gaztelerazko Davide Bazan. Eta gisa zan, Euskerazko prentsa nahiko berrixa da, beste hizkuntzetakoekin aldiratu eskero. Orduan, hau Miluseko galdera, danondako, noiz kaleratu zen lehenengo gazeta erabat euskeraz, eta nun uste dozue. Barralden? Parisen. Ez, urrintxu hau. Bai. Bitxixa badabe, Ameriketako estatu batuetan. Ene. Bai. Martin Vincent Bizkailuz abokatuak sortu zauen, 1885ko ustailaren 15an, hortik ekarri dugu efemeridia, eta eskualdun gazeta zeukan izena. Ameriketara joandako guraso Baxenafarren semia zan bera. Baina aldizkarixak bizitza laburra izan hauen, bakarrik 3 ale atara izan zituzten. Aintzindaria bai, baina bueno, eskaxamarra. Publiko asko bezen eukikoan, ala? Ez pentsa, ikusiko, bai, ikusiko unez, benetan lehenengoko tzatero jotzen danak, arrakasta deixente euki hauen. Behitxu. Bai. Esaten da modon, sortu hobia izan zauen, urrengo aldizkarixak, handiko urte gutxitara sortu zan, eta Jean-Pierre Goitino, Ainoarrak, hau lapurdikoa. Bestia, Baxenafarren semea, hau bertan Ainoatik Ameriketara fandako abokatua. Kaliforniako eskualerria astekaria sortu hauen Los Angelesen 1883an. Eta isa 5 urtez lortu hauen astekaria asteik aste kaleratzia. Asko da, Zapaturo. Asko da. Bai, horreitik igual, itortzerako entzindaritza, 5 urtez mantendu zalako bizirik. Eta are geixau, 2000 arpide duen izatera iritsi zan. Bai. Los Angelesen. Bai, horrek adierazten dau komunidade horren trinkotasuna. Webunerik ez eban gara. Ez zauen internetik, eta 2000 arpide duen zauzkon. Eta berri emaliape bai, bestiak beste Montevideon eta San Franciscoan. Hortaz esan geike, maiztasun finko batekin kaleatutako lehengoko euskerazko prentsa Kaliforniako eskualerria izan zala. Eta are geixau, genero informatiboa jorratzen be, lehengokua izan zala. Esan doku moduen, 2000 arpide duen nola, ez? Kontuen hartu bio, 19. mendien Euskaldun asko eta asko fanziela Ameriketara, eta komunidade oso zendua zala, berez, ez? Sustraekiko lotura handikua, hizkuntzaekiko atxikimendu handikua, eta hortik arrakasta, ezta? Eta migratzailea izuzendutako astekarixak ziren bisak ala bisak, eta esan dako moduan, helburu informatibua. Hori berrikuntza bazan, nobedade bat, ordura arte genero informatiboa esan jorratzen, orokorrien, eta zentzu propagandistikoa eukien, ez da, aurrekoen aipatu gauen artikulu hori be, oso lerratuta hauen ideologia jakin bati, edo karlistak eta liberalak erun artien mokoka ebitzen garai horretan, pizke jendearen atxikimendua eta pentsamoldia eraldatzeko panfletuak ziren, orokorrian, bai? Eta gaina oso batonu bortitzekoak, erosokorrak, eta, prentsatik nahiko benetako kasetaritzatik edo. Ipinikoz ikusten ez diran kakotx asko, hemen. Kakotx batzuk, nahiko urrin, bai? Baina, beti be, eta hau be, ez da gaur egunien oso puri-purixen dauen da, informatiboak bazien, baina komertziala pe bai? Ze alde batetik publizidadia eukien, 125 edo publizidadia zan, eta publizidadia izatezan abokatu zendagile eta garaiko negozianteen iragarkixak, bai? Hau da, dirua jartzen eginen, horrepe biharrezkoa dira. Ez da gehiagin aldatu asuntu. Bai, aipatu dut sortzaileak bisek, abokatuak ziela. Pizkat autobomborako erabiltzen euren aldizkarixa, bai. Eta gero, edukizan aldetik be bai, sartzen zituzten irakurrien gutuna, bertsuak eta abar, bai, nola baitxe, pizkate fik bat gori bauen, baina aldiberian publizidadiez diruz laguntzen hauen horrei interesatzen jakien albiztiak, bai, liskarrak, erailketak, Euskaldun arteko tirabirak, hau da, sensazionalistak be, baziela. Orduen, pizka labur bilduz. Divulgatiboa, komertziala, eta euskarazko prentsa horia be, esan leike, garai hartan sortu zala.
Eta izatez albiste laburrak, euskera errexekuak, euskera modernu erabiltzen hauien, eta inungo komplexu bari, frantzesetik, gazteleatik eta inglesetik hartutako maileguak, sartzen zituzten, bueno. Así que guk bezala. Así que if eta olako esartuko zituzten, Garbi dagoena da, kampuan, ez da? Egin biharra, erbestian, egin biharra olako gauzak, segura eski, hemen estatuan, bai hemen da, bai Frantzian, zailtasunak egongo zirelako. Eta bertan zailtasunak gentia kontra, politika kontra ero, eta kanpora joan eskero liberalago ero. Urrengorako itxaro, posible dakasunek hartzea Euskal Herrixan prentxaren bilakaera zein izan. Bai, oso ez da, azkenien prentxa garaien garaiko gizartearen isla bada. Eta, estatu batuetako egoeria eta Euskal Herrikua garai hartan, oso ezberdina zanez, bueno. Oso interesgarri xa. Ordan, hartzen dozu erronka? Herriko zu? Euskal Herriko prentxaren bilakaera? Bale, primeran. Bale, mila esker. Bai. Iepa, balen, zeiten dok euskitan jasarria? Jubilao bat emuten dok? Bixen, pentsetan abik, pentsetan. Ariketa interesantie, bai jauna, gizarte honetan gainberan datorrena, baina jakin baleikek ze darabik bueltaka kaskarrien. Hoixien, laneko elkarrezketa baten, munduko bastarrik eskutuen nien dauen irla bakarti batera ze hiru gauza eramango ten itxuen galdetu justiek. Eta, sekulako blokeo mentala sortu jatela, bazkenien kaka. Ostia, balen, hori galdera tipiku edok, baina esaldok sekula be horren inguruen pentsau? Ara gure bixen tonto, listo bihurtu do bapatien. Ze hiru gauza eramango intxuenik, Venga, hasi hai. Nik arrai jaukat, balen. Horazi bat, preservatibo bat eta ACDC-ko kamisetie. Ze kristo esate dok baina. Eta 7 urte izen dabe aspaldi gelitu intzala buruzoin. Azkenengo txortan be, pleistozenuen eingo guan eta ACDC-ko kamisetie, horrek etxaukek esanka eta ez buru. Iksebiok, bizitza guztixen paruen egotiala. Balen, entzun, imagina guai, ni neu Valentin Zapata García Kaskamotza, irla hortan, ipurdi biztan, esku batian horrazixe, bestien preservatibue, ACDC-ko komisetie soñen eta Zander indartsua ez dok, oso indartsua, edo pospolo kaxa arrantza sare eta lantza batekin bizirautia pentsetan dok, askatasuna eta alduntzia balen, etxak besteik. Hostia, bixen, askotan gorroto izan haut, baina olako momentu behatik be, aldi berien miresten haut. Oin ulertze joa segatik saiatzen aizen beti euskaraz lagun artien, lanien, errekautan, gauzak kontradakakenien be beti tinko. Kontutan hartuko joat ire hausnarketi hoi, eskerrik asko. Ez dok esebe, balen. Bueno, bai, urrengo garagardua ire kontu. Zander! Zander!